Azken 3 asteburutan Miguel Zubizarretaren margolanak egon dira ikusgai Torre Zuri aretoan. Miguel Zubizarreta pozik agertu da erakusketak izan duen harrerarekin eta bertan izan den bisita ugariarekin. 3 asteburu izan ditut, 2 aste horzuek erakusketa jartzeko. Eta jende asko animote onda. Jende asko bili da. Nola nobedade batzuk pasaben hemen bikoitzek, paisaje bikoitzek eta horiek gustoz zaizko, Da goztinetan atatik zerbait nola dauen, bai amengo herriko paisaiek eta inguru eta beste lurraldetako batzuk bai. Eta gustuak eran, erakusketi hortako izatea, lehenengo txokun jardun margotzen isili-isilik, eta geho erakusketi erakusteko izatea. Berez, afizio dauket eta segigu jote margotzen, isili-isilik, eta zoze idea berri batzuk eta etako jote, investigazio modun da. Lorexe, eskerrik asko torre dineit, Anaitasunak bina egin zuen iragan larunbatean Aretxabaletan. Partidua etzen ongi hasi Azkoitiarrentzat, lehenengo zatian ez ziren ongi editu eta 2 eta huts aurreratu ziren atxabaltarrak partiduko 14. eta 23. minutuetan. Azkoitiarrak amekako honekin zelairatu ziren, Eneko Aizpuru batean, Ander Otaino, Iñaki Alkorta, Borja Arrotxa, Jokin Landa, Xabier Artetxe, Unai Etxeberria, Jon Zabala, Iban Aranbarri, Jakes Lopetegi eta Oliver Aranbarri.
Bi eta hutseko emaitzarekin atsedenaldira iritsi ondoren, Turrillas entrenatzaileak zenbait aldaketa egin zituen atsedenaldian bigarren zatiari begira. Otaño, Rotxa eta Oliverren ordez, Iraitz Korta, Jokin Sudupe Egurrola eta Joritz Mendizabala zelairatu zituen. Bigarren zatian anaitasunak beste itxura bat erakutsi zuen, eta markagailua iraultzeko asmo sendoarekin agertu zen. Bigarren zatia hasi eta laster, 12. minutuan, Joritz Mendizabalek anaitasunarentzat gol egitea lortu zuen. Joritz jokalari gaztea da oraindik, iaz artean juvenila zen eta juvenilitatik igo berria den arren aurtengo denboraldian preferente mailan, bera da momentuz gol gehien sartu dituena. Partidua gogorra izan zen, Atxabaltarrak emaitzari eustearekin konformatzen ziren, baina horretarako jarrera itxusi asko erakutsi zituzten. Unai Etxeberriari Atxabaltar batek, baloirik jokatzen ari ez ziren une batean, ez eta ez no ostikada bat eman zion. Epaileak txartel horia besterik ez zion erakutsi Atxabaltarrari ekintza horrengatik. Izan ere, epailea bera ere neko baldarri ibili zen. Pablo Turrillas entrenatzaileari ere txartel gorria atera zion. Dirudienez, Turrillasek bera zegoen bandan, kanpora atera zen baloi bat hartu zuen. Baina epaileak baloia oraindik kanpora etzela atera arguriatuz txartel gorria atera zion. Arauzko denbora beterik zela, denok partidua amaitutzat eta galdutzat ematen genuenean, Unai Etxeberri Elgoibartarrak gola sartu zuen.
Horrela, binako berdinketa ezarri zuen markagailuan. Partidua nola hasi zen ikusita, emaitza iraultzea eta Aretxabaletatik puntu bat ekartzea ontzat emateko modukoa da. Joritz Mendizabal, lehenengo golaren egilea, gustora dabil, juveniletatik preferentera igo berria den arren, golak sartzen asmatzen duelako. Garbiziok maila bat goro, zailo dala, hori, jokatzen, neure aukera batzu eukiditxea da, momentuz behintzat, aprobetxatzen hori negula esan ligek, da, guztua, hola zeitzen da, isozuk aukeri daukun. Pablo Turrillas entrenatzaileak honela baloratu zuen larunbateko partidua. Partidua, ematen zuen ondo hasiko zala, lehengo aukera guk bideu, lehengo jokaldian, partiko lehen jokaldian ibaienan, largero jundana, baina hortik aurrera ikusi dugu ekipo bat nahiko makal, duda askokin batipat atzeko lerruan. Bitautz ipinik gea, baina baiek oso gutxe egiten, balo iruze bat jokatzen eta gure faioak aprobetxatzen area barrun. Eta bigarren zatean nik uste, aldaketak indu eta sistema pixkat aldau daizkantzuan, eta nik uste beste gauza bat ikusia. Eta azkenin ezin irabazi, behintza gutxien ez puntu bat. Aurtengo denboraldian, orain arteko ibilbidea ikusi ondoren, Turrillasek aurrera begira oraindik lan asko dagoela egiteko aitortu zuen. Oraindik askoz gehiago eman behar dugu. Ikusten da gainea urte hasieran esan gendun txarloi ezen behar zana gure fortina gure gaztelua, eta horti emaitzak nahiko kaskarra eta ditugu, ez? Kanpoan oraindik ez dugu galdu, baina hola jarraitzen badu, logikamente etxean irabatza behar dugu. Nahi badugu hor goia egotia, txarloeko puntuak eratu behar dira, eta gero ekipoa segurazki kanpoan puntua lortuko ditut. Orduan, hortik jarraitu, azte gogorrak izango dira, eta datorren partidurako prest egon behar gara eta irabazi derrigor. Gainontzeko emaitzei begiratuz, juvenilek 2-0 irabazi zuten etxean Beasain taldearen aurka istiluz betetako partidu batean. Beasaindarrak sailkapeneko lehenengo tokian daude, eta dirudienez ez zuten oso ongi hartu anaitasunaren aurka galdu izana. Kadeteek, Ilintxa taldearen aurka 2-3 irabazi zuten Legazpin, neskek Usna bukatu zuten Eibar taldearen aurkako partidua, eta kadete mailako neskek 2-0 galdu zuten Eibarren.